Eskerrik asko e, eh, antolatzailei eta baita idoiari ere eh, eginiko e, aurkezpena gaitik. bueno, berak esan bezala, ni mugitzen zen eh, lan esparruak, ba, bat ezbe, gatazka armatu eh, lotuta dagoz, eta gatazka armatuen ondorengo prozesuetan, eta bakegintza prozesuetan, E, eh, zer gertatzen den eh, ikusten ez, eh, ba, genero perspektibatetik batetik, eta batez ere, e, berrera ikuntza e, momentu horretan e, e, kolektiboki emakumeek egiten dituzten e, ekarpenak eta aztertzen eta batez ere ba, e, kanpora begira da izan izan dut azken e, urte luzeetan e, hau jorratuz ba, batez ere El Salvador, Bosnia, Herzegovina, eh, nago horiek bik, baina baita ere ba, Kolombiako esperientzia batzuk, Guatemala, eh, Augustia esaten dizuet be, ba, esajara, mende baldeko esajara, Agustia esaten dizuete eh, katze, zuek zein e, dan ere abia puntua, ez? Eta zelan lan honek eraman nau gerozeta gehiago, ba, e, Eta ni bertokoan ba, Euskal Herrealitateran zeo etortzen eta ekartzen beste kanpuko esperientzia batzuetatik ikasitxako hainba gauza. Eta hainba gauza horien artean ere ba, badago eh, makume eh, mugimendutik mundu mailan egindako impunitatearen kontrako e, planteamenduak eta helburuak eta estrategiak eta e, zentzu iran. Eta beraz, zentzu izan daiteke gurean ere aplikagarri, ez? Eta e, horre batik, ba, bueno, niri zalantza batzuk sortarazten zizkidan, ba, nire lekua edo nire enkajea e, ba, konpartitzen dudan maila ja honetan. Ba, erronka dudalako e, paralelismoak bilatzeko edo e, gatazka armatuetan gertatzen den indarkeri hori eta bake garaitzat edo hartzen ditugun periodo horietan gertatzen dena ekin. Baina izan ere paralelismo asko badago, ez? Eta orduan ba bueno, nere ekarpena hemen dijungo da. Osea, hau eraikitze prozesuan dagoen ere eh elkartrukaketa bat izango da. Kasu honetan nere partetik zeuenganako, baina zeuen e, ekarpenak ere jasotzeko oso oso prestes. E, mm, lan lerroak ere eraman gaitu, egoako lantalde bateitan ba, egia, justizia eta erreparazio eskubideen e, e, genero sesgoak zeintzu iran identifikatzen. Orduan, lan egiten ari gara, e, ba, e, justizian transizionalen inguruan, e, perspektiba, genero perspektiba hartzen duen e, agenda bat gorpuzten, eraikitzen, eta gero ba, alden neurrian sozializatzen. Ere, ez? Orduan ere, mendik ba, paralelismoak, badagoz e, badaoz, ba, goizean ere, mariaren eskutik, eitze egiten ba, erreparazio eskubidea, egia eskubidea, eta justizia eskubidea, bake gara jatan. Ez? Abia puntu hartzen dut nik, ba, mm, kritika feminista, ba, bai, indarkeria, guda, seguritetea, eta bakea beraren inguruko irakurketa eh, androzentriko, baina ere gitu nahi diot gaur, estatu zentrikoari, ez? Mm, berez, egun oso indarrean mantentzen den bizioa izanik, eta are modu intentxoagoan, ba, azken amarkaratik, edo zehatza hori zeteko 2000 bat garren urtetik ona, ez? Osa, paradigma horretan oso nabarmenki eta modu intentxoan ari gara edo gaude murgilduta. Irakurketak, interpretazioa, gerrarenak eta oso androzentrikua, baina baita ere oso estatuzentrikua jarraitzen dute izaten. Eta baita ere, por zerto, eta goizean asko itzein du mariak ere, eskubide, eskubideen paradigma bera, Osea, markoa, giza eskubiden paradigma oso androzentrikoa jarraitzen du izaten. Izaten, beraz, hitz egiten dugunean egiari, buruz, justizia eta erreparazioa, ba, sesgo horien mantenketaz hitz e, e, egin behar dugu, ez? E, begira, androzentriko eta horren aurrean, feminismoak e, planteatzen duena da, ba behar duguna guztiz berreraiki eta guztiz berdefinitu zer dan e, gerra eta zer dan violentzia eta zer dan bakea. E, baina kontzeptualki ere, ez? Kontzeptualki, baina e, abiatuta bizi esperientzietatik. Eta zehazki aski fokoa ipiniz emakume, emakumeen bizi esperientziatik. Ber plandeamendu kontzeptual hori egiteko. Eta e, berdefinizio hori, ba, esango nuke, eh hiru ardatzetan mugi daitekeela besteak beste, eh? Ni ba apurtzu bat antolatzearren, estrukturatzearren gausak ba hiru eh hiru ardatzetas mintzatuko naz. Feminismoak kokatzen duen lehenengo ardatzada, da dimentsio pertsonalarena. Ez ta goizean eustu letiziak e, esan duela ere poner en el centro a las mujeres, ez? Es? Esan dau berak. Eta berez e, indarkeriaz eta gatazkaz hitz e, egiten dugunean, ba, lehen aipatu e, dudan pentsamendua androzentriko eta estatuzentriko horrek, oain dino edo oso fuerte mantentzen du e, erreferente egizatzat hartzen estatua eta estatuko e, instituzioak. Eta hori gaur, gaur ari garela ere instituzio publik eta ez hitz egiten, ez? Baina gehiagiz entratua e, dagoela e, diskurtzuaren ardatza, esan nahi dut, e, hartzen estatua hojetu erreferente egizatzat. Eta feminismoa planteatzen duena kentzea, kentzea ekuaziotik, ekuazioaren erditik estatua, ente astraktu bezala, eta kokatzea, pertsonak, taldeak, kolektiboak, horiek direlako zuzen-zuzenean, eta testu inguru geografiko eta historiko konkretuetan jasaten dutenak biolentzia, eta bizi izaten dituztenak inseguritate entorno konkretuak. Ez. Ta horrekin batera edo hau nola baita izlatzeko, ba, egun horiekotasunaren politikaz itzein da asko feminismotik, batez ere nazioarteko harremanen azterketan e, dabiltzatenen partetik. enpartetik. Egun horiekotasunaren politika e, egin behar dugula, e, ulertuz, ba, betik gorako enfoke bat hartzen badugu, ba, ezin dugula jarraitu kontzi politika dela, ba, goi politikatzat, goi politika instituzionaltzat hartzen direnak, ez? Yes? Eta hori ez dela beraz bakarrik, politika ez dela beraz bakarrik hor e, politika gogorrean, e, e, be, politika gogorra bezala ulertzen den horretan ematen ez. Dimentzio pertsonalekin batera, bigarren ardatz moduan, harremanen dimentsioa edo dimentsio soziala kokatzen du e, feminismoak. Ez? Da honek ere, suposatzen du berplanteatzea zertzuk diran, e, edo bakeari eta seguritateari mehatxuak. Berplan, mehatxuen, inseguritatea generatzen dituzten iturrien berplanteamendua esigitzen digula honek, ez? Orduan, hemen berriro ezin bada estatua erreferente e, objetu e, izan, eta berau estatua maiatzatzen dituzten kampo edo barno, barne faktoreak, klasiko kizue badakizue kampo etxaila edo barne etxaila bezala kontzideratzen dena, ez? Nazio eh, seguritaten Nasionalaren ikuspegi klasiko retatik ba, arreta gunea fokoa kokatzen badugu ez hor, baizik eta harreman sozialetan, instituzio sozialetan, eta struktura, struktura ezberdinetan, fijatuz edo hortik eraikitzen zintzu diran e, arreman hori, generatzen dituztenak, intseguritate entornoak eta violentzia entornoak, ba, etxean, hausotan, lan merkatuan, edo estatuetako marko juridiko politikoetan edo nazioarteko harreman komertzialetan zintzu diran, ez, e, mehatxuak. Honek implikatuko luke adibidez, ba, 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 ez daukala zentzu askorik, esatea ba, gaur egun e, daukagun mundu mailan daukagun mehatzurik mehatxurik garrantzitsuena, dala adibidez terrorismo jihadista, edo, edo oiziz estatua, edo horrelakoak ez? azkenian, eta emakumeen bizi esperientziatik, m bake eta seguritaterako mehatxurik zuzen zuzenana, eta ur urrenena da, adibidez, etxea askotan, ez? Hortxe dago, e, benetan mehatxua garria den, edo mehatxu iturria dena, ez? Azken finean, harreman e, desigual horiek generatzen dituztenak intzeguritateak egunerokoan, ba, probableago beraz egiten dute emakume bat, eraila izatea edo zauritua izatea edo intzeguritate ekonomiko laborala jasotea, hori e, probableagoa da mundu mailan, ba, gerra baten gatik eraila edo zauritua edo edo diskriminatua edo marginatua izatea, baino, ez? Eh, Eta inongo asmoa ez daukan dik e, gu da bera banalizatzeko, eh? ulertu dituzue puntu hau baita ez. Irugaren ardatz bezala, feminismoak ekarpen e, modun egiten duen itzel eskollana e, ikerkuntza, ikerkuntza arloan, ikerkuntza empirikoa. osea jakiteko bueno, bizi esperientziatik, eraiki behar badugu bakea zerdan, elkar bizitza zerdan, e, beste definizioa, ba, bizi esperientzia hori buruz gehiago jakin behar dugu, ez? Eta azkena markadetan egin da itzel eskolana horretan. Osa, gerra kontestutan edo gerra usteko testu ingurutan ze pasaten den emakumeekin. Ta, zintzu eta zintzu dira, parte hartze diferentiak, edo zintzu dira, euren e ekarpenak, zintzu dira, beraien esperientziari ematen dioten esan nahiak, eta barez, honek kokatu du berriro gaur goizan ataradan agentziaren e, ideia, zenaiko galduta, ibili, e, ibili da nozio hau ba, urte luzetxo ez, baina berriro esango nuke kokatzen ari dela agentziaren e, ideia, ba, emakumeak badirela, bagarela, subjetu historiko, politiko eta sozial aktiboak, ez? Eta orduan, biktimak izatetik haratago bizio estereotipatu horreta zaratago, ba, resistentzia forma ugariak, e, garatu izaten ditugula, e, sujetuak, garen e, momentutik, ez? Ba, ba, desde luego, bada, e, elkarri laguntza emotia, emotea, akompainamentua ematea, baina baita ere negoziak eta elkarrizketa bake konpon, e, gatazka konponbiedetarako elkarrizketa aldarrikatzea, gisa gizasku defentsia egitea, egia justizia erreparazioko agendatan ibiltzea, memoria historikoa berreskuratzea, eta abar, esateko ere... E, aktivismo itzeleskoa badagola honetan, ez. Eta mota honetako azterketek e, osoa egerian utzi izan dute ideia oso garrantzitsu bat feminismoan txat, ala violentziaren kontinuitateak. Kontinuuna edo iztaketu euskaraz esan badzak egun, ba, violentziaren jarraikortasunak, ez? E, obioa delako, baina e, batzutan datua behar dira, ikerkuntza behar da, adierazteko hori datu zintzu diran, Eh, de, nola bai demostratzeko gauzak, e, eh, ba, biolentzia, bueno, ba, ez dela, ungat azkarmatuekin hasten eta ez dela bake edo akordio politikoekin ere amaitzen. Orduan, e, eh, kontinuitate hori existitzen badin bada, mm, Ba, bueno, zintzu dira gerra eta bakearen definizioak, ez? Definizio klasikoek, tradizionalek ez digute gehiagorik balio emakumeon e, esperientziaren ikuspuntutik, ez? Ta indarkeriaren kontinuaren arira ba ba hiru ba, ideia ere. Bakegaraietan garaietan existitzen da emakumeen kontrako gerra ikustezin bat hitzalpean geratzen den gerra, gerra zitzen genezaken. Bueno, e, gatazka aurretik eta osteko e, eta ezin badugu itzegin, violentzia kontinuitate bat duelako emakumeen esperientzia historikotik, ba, ba bueno, ba, igual esan dezakegu baietz. E, gerra, gerrak berak e, jarraikontasun, jarraikortasun bat duela emakumentzat. Indarkeria sexualari zehazki erreparatzen badiogu, igual atentzio mediatiko eta politiko gehiago izan duelako azken urteetan, ba, eta ganera e, azaldu asaldu dena arma bat bezala, ez? Estrategia, estrategia militarren parte bat bezala e, ulartua izan dena, ba, badakigu, ba ez dela e, armatuetan ba, berez e, berri ateratzen den violentzi, violentzi mota bat. Baina bai dela, E, intenzitate berriak, forma berriak, mm, mm, alkantze edo e, gehiago hartu lezaken violentzia e, tipo bat, ez? Baina e, buruan izanik eta mantzen zen, badala historikoki patriarkatuaren ba, ba, kontrol sozialerako armarik edo zen mm, ba, estremoena eta batzuentzat efektiboena ere. Ez e, bueno, igual efektiboena, bueno, hau neurgarria izan baditzeken edo, edo iritzi desberdinak egon baditezken, ez? Baina horrela bezala ere e, ulertzen da. Ta mm, liskeliren ere sanetan, baina darkeri seksualak atazka egoeratan, lekus modu eta intentzitate ezberdina hartzen dute, baina gatazka bortitza egon gabe, ba, jarraituko luke existitzen gerra ikuste sin hori, eta itzalpeko gerra hori, ez? E, Bosnia segobinan, e, gerra garaian jan irurte zirauntzu dela, e, Balkanetan gerran, ex-Jugoslavian, ego? Ba, ba, garai irurte gerra gara horretan ere, sos lineak edo, non jendeak, emakumeak, violentzia jasoten ari zirenak, ba, deitzea zuten, Euren e, e ba, planteatzen, euren bi, violentzia esperientzia planteatzen, eta niretako oso esan izan duen emakume baten e, komentarioa e, linea horitarko e, orit, batera, deitzerakoan izan zen, gerra, gerra, ni hogei urte dara matzat gerran nire senarrarekin. itxian, ez? Ta, e, bera, be, bueno, ba, ezagutzen zituen, gerran, e, beste emakume batzuk bizitzen ari ziren indarkeria mota baina bera hogei urte luzez jada ezagunak zituen violentzia forma horiek bere, bere kontran edo Kolombian ere bimila eta mar garrenetik e, bimila arte e, feministak ruta pasifikak egin zuela sekulako ikerlan bat mila edo testigantza emakumeena hartzen ikusteko Kolombiako e, e, gatazkak beraiengan gan izan dago impactua, ez? Eta ikusi zuten atan emakume horietako askok bataz beste bos pasei e, giza eskubideen urraketa larri e, jasan izan zituztela e, e, bere bizitzan zehar, beren bizitzan zehar, osea ez derrigorrean asoziatuta aktore armatuen e, violentziara. Baina, bai, ba, euren e, komunitatetan, euren familitan, eta, bara, o sea, oza, txagola, kont, indarkeriaren kontinuun hori, ba, ahogos bizta, e, ikusi zezaketen e, emakume horien esperientziatan, ez? De hecho, ba, mistia Internacionalak egin zuen mundu maila 2005 garren urtean ikerketa bat, identifikatuz E, zintzuk diren emakumen kontrako indarkeriaren e, iturri ohikoenak. Eta hor, e, ordena horretan, ba, bai, agertzen ziren bikotea eta beste familikide batzuk enpleatzaileak gaur goizean atara kontua, ez? E, por supuesto, enpleatzailea, ba, etxetan lan egiten duten emakumen enpleatzaileak barne. Baina ere gure lanpostuetako e, nagusiak, jefeak eta baita lankideak, ere, topaz zuten, ez? Maila handi baten hirugarrenik estatuko funtzionariak, poliziak, soldaduak, gartzeletako guardiak, soldadu, soldadua da e, eta poliziak mugetan fronteratan eta hau ere goizan aipatu da eh errefuxiatu E, e egoera em, emakumearen bizi esperientziatik egosten badugu ba, e, abuso e, eh, larri asko ematen ari dira eta protagonista eh, protagonista dira kasu askotan ere ba, polizi, migrazio polizi horiek eta soldadu horiek ez. Laugarrenik talde bilitu gile, kriminateko kideak eta bosgarrenik talde armatuetako kideak. Ez. Eh, osea, Gerra baten inzidenzia, baina mundu mailan, violentzia armatuaren e, inzidenzia, e, horretan fijatzen bagara, e, iturriak e, hauek direla eta nintzak direla eta ez direla e, aktore armatuak e, gehien bat, ez? Kontinuitatearen, indarkeriaren, kontinuunaren ide, e, beste ideia bat oso sugerentea iruditzen zaidan eta kartzen dut honea e, ba hori, ba, e, haber interesgarria badan ez tabaidarako, baina da, e, Amerika Latinatik eta zehazki feminismo indigenatik etorri gintzaigun, eskini gintzaigun osnarketarako lurralde gorputzaren defentsaren ideia. Ez? Zuetariko batzuk igual, esauna izango duzuena. E, Feminismo indigena honetatik pentsatu behar dugu emakumeek bizi izan dutela, jasan izan dutela, haien esperientzia ba, lurraren eta lurraldearen kolonizazio eta espropiazio historio luzea ez, eta gaur egun erreproduzitzen ari dena ba, politika neo kolonialen eskutik ez? Eta testu inguru horretan feminista indigenek aztertu dutena nola euren gorputzak eta euren bizitzak diren espropiazio kontinuitate horren parte bat. Eta hau eulertzen e, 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 dute espropiazio sistema hori sostengatzen dela ba, goizean behustu du laurak bota duen bezala ba, opresio sistema multiple gaten. Ba, hor ba, da, dagoela klasismoa, hor dagoela e, e, arrasismoa, Eta e, modu interesgarrian egiten duten azterketa da, ikustea zen izan dan, espropiazio, e, euren gorputzen eta bizitzen espropiazio horretan, eman diren patriarkatu biren entronkeak. Bata, herri komunitate e, originarioa doen patriarkatua eta bestea, e, patriarkatu koloniala eta neokoloniala. zelan e, entronkatu egin dire eta zeran, entronke horrek jokatu duen euren e, kalterako. Orduan, hemendik abiatuta egiten duten aldarrikapena den dela lurralde gorputzaren defentsa, basakoenean adierazi nahi digutena da e, emakumeon borrokasi behar dela aitortuz eta ulertuz gure gorputza dugula defendatu beharreko lehen lurraldea. Ez? orduan Eta <laughs> gure gorputza baldin bada, defendatu beharreko lehen lurraldea, eta hau zuten dugu, ba, lurraldetasuna, lurraldetasunek hainbesteko garrantzia izan duen, gure Euskal Herri honetan, eta jarraitzen duena izaten, ba, bueno, ba, guri ere mugitzen <laughs> gaitu berplantamendu batzuk egitera pentsaten dut, ez? E, zintzu diran, egin, gure borroketan e, komplementarietateak, ez zentzu gehizan beharko luketan emakumeon borrokaren ikuspuntuti prioritateak, eta abar, ez? Hor ere, ehatxe mapa horretan, ba, lurraldea ikusten dugu, ez? Baina, hor gorputza daude, bizitza daude, emakumeon bizitza daude, eta violentatua da diren emakume bakoitzaen gorputza puntu beltz bat izango alitz, ba, kuidau ze igual berde izan barik, ba, e, mapa beltza samar izango bendukean, eta nere aldamenean dauzen e, pertsonen kasuak horren izlada, izlada, dira, ez da, bueno, orduan, etorkizunari begira ere, guretzako bakea bizitzea ze izan behar du, guretzako elkar bizitza ze suposatzen dute azkenik, amaitzeko, e, kontinuitatearen ideiarekin berriro, hildo horrekin jarraiki, Ba, bai, ikusten ditut, hori, emakumen egiari justiziari eta erreparazio, erreparazioari zor e, diogula, ez? Mm, alderatzen, eta hau da, eraikitzen nabilen kontua, eh? baina hori, e, paralelismoa bilatzen azten bagara, e, testu inguruak non giza eskubiden urrak eta larriak eta masiboak gertatu diren. Eta, emakumeen kontra, nahi dute esan, eta emakumeen egoera bake e, garaiatan, ba egiaren kasuan adibidez, paralelismo bat da, em, goizean mariak ere botatako zeu zer. Ikerkuntzarik ez dala egiten, ikerkuntzarik ez dala egiten, emakumeen kontrako giza eskubiden urraketena. Orduan beti maniatzen gara, alako azpi erregistro batekin. Izan, gatazkarmatuen testu ingurutan egia komisioek ez dutelako jasotzen e, emakumen kontrako violentziaren magnitudea edo e, izan berton jatzen diren e, bakegaraitan edo e, denuntziaen e, ikerkuntzarik ez delako egiten. Ez delako egiten omisioak daude, negligentzia neglige, neglige larriak dauz, eta barez. Laburbiltzearen eta justiziaren kasura pasata, ba ere emakumeek ostopo anitzak dituzte eta mota askotarikoak bi eszenario horietan gatazka armatu baten ondorengo edo bilontzia politikoa errepresiboa egonden ondorengo eszenarioan eta e, bake garaietan edo Arazo ekonomikoak, prozesuen, prozesu judizialen kostuak direla eta arazo sozialak, estigmatizazioa itzela delako, E, batez ere indarkeria sexuala egon badan, ez? Urraketa giza eskubideen horreketa horretan. E, estigmatizazioarekin batera askotan emakume galtzen dutelako estatu soziala, estatu soziala, ez? Komunitatean, auzoan, e, euren testuinguru hurbile hurbile e, e, horretan, ez? E, galdera familiarrak egon daitezkelako, arazo edo ostopo psikologikoak, emozionalak, beldurra, lotza, kulpabilizazioa, indarkaria seksualen ara e, e, izugarria, ez da, giza eskubideen urraketa e, bakarra, non biktima kulpabilizatu egiten dan. Ez, ez dakit ezagutzen baduzuen beste, besteren bat, baina hau da... E, errealitate bat, ez? Edo, e, goizean mariak bota bezala, e, lazgarria da justizia administra administrazioko agenten artean, ba, ez mespresua, maltratua, eta e, reviktimazioak dira ugariak, izan en la Corte Penal Internacional, en el Tribunal de la Haya edo izan gaztizko e, violentzia e, epailearen partetik. Eta reparazioaren kasuan, neurriak apena sartzen dira mundu mailan eta are gutxiago hartzen direnean hartzen dira genero perspektiba batekin eta hemen bizu arrisko ere arasoa dago, ez? Kontuan hartu beharko gendukelako lehenengo bat jakin zein dan erreparazioaren esan daia emakume eh, hontzako. Ze eh, bat ikert ikertuz joan denean hau ikusi da ez, ez ez garela mugitzen parametro berdinetan, eta logikoa da, gure bizi esperientzia ere ez delako berdina, orduan ez da berdina. Emakume asko, pentsatu dutena, errepa, erreparadorea izan daitekena, edo gizoneskoek esan dezaketena. Honi buruz, ez? Edo zintzu dira um, ba, bizi emakumeenak ostopatu dezaketena, erreparazio neurriak existitzen direnean, ba, eurak ere, eta maila berdinean gizoneskoekin alderatuta, ba onura hartzea e, neurri horien gainean. Ba adibidez, ere ikertuz joan egin dira ba, ikasketa bekak planteatzen direnean eh eh txanda erreparazio neurrien artean, Ba, emakumeen bizibaldintza direla eta, eta euren karga familiarrak, eta euren e, ekonomia e, informalean eta modu prekarian egotetik eta ba, zindutela. bai, ba, ikasten jarraitu estrategikoa litzateke aien, baina ezin dute. badago hainbat oztopo os ikuste e, bueno, ba, ez, diren, ez, ez direnean aztertzen edo modu serioan hartzen, ba, e, de facto emakumeek ezin dutela berdin onura hori hartu erreparazioaren kasuan neurri hori eta ez ez, ematen direnean. Eta bueno, ba, lan hildoa eta nere karpena marku esala jartzearen emendidoa, e, e, ez darako e, ere prez, e, bueno, <laughs> inkajatzen bat ez dakit, Lekuskampo galditzen badien gauza batzu, baina pentsaten dut, ustardurak, e, ustardura, ke, bueno, egin ditzakigula gerra edo bake garai horien artean eta honek ere eh, Eusko Jalaritzari behira eta instituzio publikoei behira eta egiten direnean ere eh, planak, elkarbizitza eta bake planak edo giza eskubideen planak ba, hau guztia ematen du ba, oso, bueno, oso plano bi diferente direla, ez? Daskarregasko besterik ez. <laughs>